Guretzat, egoera ekonomikoa da arazo nagusiena, eta hau dela, gure bizilagunen zailtasunak izango dira gure kezka nagusienak. Horregatik, industri garapenarekin eta lanarekin alde batetik, eta babesa sozialarekin zerikusia duten politikak izango dira gure lehentasunak. Horrela, apatako industrialdeko bigarren fasea bultzatu behar da, eta bertan enpresako katzeko lan egin behar dugu. Baita ere, arlo honetan, oso importantea guretzat, leiberri zentua bultzatzea erabat. Bestalde, babesa sozialaren arloan, guretzat bere lehentasuna, esan dugun bezala, beharrezkoa baldin bada, udaletxeko aurrekontuak berregin beharko dira. Babesa sozialeko laguntzak bermatzeko. Administrazio bakoitzak, eta hemen bereziki Gipuzkoako aldundiak, bere responsabilitatea bete behar du, bete behar dute. Eta eskumen hauen finanziazioa bermatu egin behar dira. Adineko pertsonak ere gure ardura osoa edukiko dute, eta beraien elkarteekin lan egiteko prestiango gara beti. Etxebizitzari dagokionez, etxebizitza arazoari buruz, gure apostua alokairu soziala izango da. Arlo honetan, adierazi nahi dugu, Eusko Jaurlaritzak azaldu duen etxebizitzaren lege proiektua, lege proiektu berriarekin, erabat ados gaudela. Eta azaltzen diren neurriak udaletxerako neurri egokiak direla usten dugu. Osasun arloan, eta Tolosan sortu den eztabaida dela eta, Tolosako udaletxeak Tolosalderako ospital bat bultzatu behar duela pentsatzen dugu. Osasun kudeaketa erakunde publikoak egin behar dute, beti gaixoak lehentasuna dutela kontutan izanik. Esan beharra daukegu gaztediari buruz hitziterakoan importantena izango litzatekeela gaztediarekiko politika bat egin beharrian egitea gaztediarekin politika. Baina baita ere baditugu nolabaiteko akatsak, ez? Gaztedia egoten dira polikiroldegietan, egoten dira eskoletan, baina arazo potoloa dute nolabaiteko segmento 12-16 urteko gaztek Tolosan ekintza gutxi ditugula asteburuetan, ez? Eta hori kezkagarria da, zeren gaztedik gehienak kanpoko hirieta joan beharra dauke, ez? Eta orduan beraiek eskatzen ari direna momentu honetan nolabaiteko ekintzak egitea, ez antolatzea asteburuetako. Alderdi sozialistak azkeneko legislatura honetan kontuan izan zuela abastos merkatua dela eta haurtzaindegia hor jogatu den lekuan, goran, reserva bat egin zela, 350 metrokoa, eta pentsatzen dugu hortan, lokala horietan ere, gaztedia nolabaiteko bere gestioa, bere antolaketak, eta hortarako erabili beharko litzatekeela. Eta auzo elkarteak hiriburuz hitz egiterakoan, nik uste lan politia eta erra egiten ari dira udaletxeak, azkeneko denboraldi honetan. Orduan, kasu horretan, Amarotzekok partaidetza dela eta ibili dira bere eskaerak egiten, gutxi gora bera jorratu dute zeintzuk diren bererien helburuak, eta noski daukegu sanesteoan, ez? Erdipurdi ibili den auzoa, ez? Beti pixka bat baztertuta, pixka bat baino gehiago, eta orain togatzen zaiona nolabaiteko irtenbidea bilatzea, ez? Bere plan berriarekin. Yo creo que a la vista está que presentamos una candidatura sólida, seria y con una gran capacidad de gestión demostrada ya. Una clara apuesta del Partido Socialista de Tolosa, que a fin de cuentas es una clara apuesta de futuro. Durante los últimos años, el Grupo Municipal Socialista de Tolosa creo que ha tenido la capacidad de gobernar sin estar en el equipo de gobierno municipal. Ha sabido gestionar con otras instituciones para impulsar Tolosa. Hemos aportado trabajo, ideas y proyectos que han mejorado la calidad de vida de los tolosarras. Y no hay que olvidar que hemos traído a nuestro pueblo muchos millones de euros gracias a las gestiones realizadas con el Gobierno central y con el Gobierno vasco. Muchas veces todos los méritos
los lleva a final quien protagoniza en el ayuntamiento, que es el alcalde, pero detrás de él hay mucho equipo y hay otros partidos que estamos también trabajando por el avance de Tolosa. También me gustaría aclarar que dentro de nuestra apuesta de futuro por Tolosa también está mi inclusión en las listas como número 2 a las Juntas Generales por la comarca de Loria. Vamos a posibilitar un nexo de unión con la institución foral del que ahora Tolosa carece. El objetivo de los socialistas guipuzcoanos claramente es llegar a presidir la Diputación, y ahí sí podemos garantizar que Tolosa estará en el puesto que se merece dentro de las prioridades del territorio. Eso que quede claro. Y en resumen, pues bueno, nuestro trabajo va a continuar en el ayuntamiento, en este grupo que veis aquí. Vamos a continuar en el ayuntamiento de Tolosa, con más fuerza aún si cabe que en estas legislaturas anteriores.